Aldeko biltegi batean nintzela, kalean behera sartu ziren aliatuak. Ailegatzean, kale osoan jendeak harrera bikaina egin zien, txalo eta bibaka. Neu enintzen atera, berehala tiroak aritu nituelako, baita gugeunden biltegiko atearen kontra ere. Horrela, sakaidu zioten eskuturra Jose Alberrori, eta izterra Manuel Iturbideri. Atea zabalduta, edateko eskatu zuten, eta edaria sagardoa zela ikusirik, portugez batek baionetaz ziztatu nahi izan induen. Baina horri saietxe ginionez, belarria odoletan utzi zidan. Beste baionetazo bat emango zidara entzunda, egurtegian gorde nintzen. Gehiegikeria geroz eta latzagoa zen. Gaiztakeriak eta edanak soldaduaien amorrua piztu zuelako. Gure lagunari ohean zaurituta zegoen arren tiro egin zioten eta horrela Oñaze eta Odoletan beste etxe batera egin behar izan duen. Ordura arte ohe azpian ezkutuan egon zen neskamearekin lagunduta. Baina militarraien ankerkeria eta jokabide zitala, muturreraino iritsita, bi soldaduren artean, hiru urteko ume bat hartu eta bitan banatu nahi izan zuten Trinitate kalean. Bigarren pisuan nintzela, soldadu ingeles bat ailegatu eta ontza erdia eskatu zidan. Bat ere neukanez, egurtu eta areago hil egin nahi ninduen. Belauniko jarri ninduten, eta tiroa egiteko garaian, fusiletik heldu nion, eta indarka eta borrokan, eskeileretatik behera amildu ginen biok. Behean, portugez batek askatu ninduen. Gauean, 32 lagun, gizonezkoak 8 baizik ez, bilduta geundela, bi soldadu iritsi ziren. Bata ingelesa eta bestea portugesa. Eta emakumeak bortxatzen hasi ziren beren senarren aurrean. Ofizialek soldadu parea usatu zuten basakeriaz, kulakazoka eta fusilez apuntatuz. Ikara eginda, beste lagun bat, emaztea, mirabea eta umetxo batekin ganbarara aldera iesi joan nintzen. Goi hartan ginela, bortxatuak izaten ari ziren emakumeen intziri eta garrasiak aditu genituen. Gerora, jakina izan genuenez, bi soldadu haien ondotik beste asko etorri ziren. Tartean, sargentu portugez bat, lekukoen arabera, denetan okerrena izan zena. Militarrek bortxatu zituzten 22 emakumetako bat, 60 urteko amona zaharra zen. Beste bat, 11 urteko neskatxa. Ni ganbaran ere seguruen nintzenez, emazte, mirabe eta lagunekin telatura igo eta bertan eman genuen gau osoa, euri zaparra da artean. Biharamon goizean ere, telatu ibili nintzen, gehiegikeriak bere horretan jarraitu zutelako. Hemen ondoan bizi ziren ama alaba, Etxeberriaren alargunaren etxeko komunean, ordu batzuk murgilduta pasa ondoren, gure etxera etorri ziren, likiskerietan blai. Alaba alaz ere, egoera penagarri horretan bortxatu zuten ofizial ingelesek. Nik, etxe hartan ikusi nuena, gainontzeko beste guztietan ere gertatu omentzen gutxi asko. Azkenean, hilaren lehenean, eguarte aldera, irikik alde egin nuen bakar-bakarrik, senideak non zirenen ekiela. Irailaren batean, hirurak aldera, soldadu ingeles bat sartu zen Larrea jaunaren etxean, ilinti edo kartutxo luze bat eskuan. Etxe barrenean, 3 minutu eskas izan eta irten zen unean, sugar izugarria atera zen lehen pisuko leiotik. Etxea berehala errezenez, kalean pasatzean, ura ikusi zuten herritar guztiek, aditu zuten soldadu ingelesak indarrauntiko pospolo batekin eman ziola zu etxeari. Hori ikusita, bainik bai beste auzokide batzuek ere, iritik kanpora jo genuen, lasterka bizian jo ere.
gauza hoiek ikusi nituenik okinaren etxeko lehen pisuko leiotik, ordu erdi bat lehentxeago, teletutik jaitxia bainengoen. Zutetik salbatu diren etxeak 41 omen dira, gaztelupean daudenak. Nire iritziz salbatu dira, aliatuek etxe hoiek bizitegi izateko eta bertatik etxaiari erasoa izateko aukeratu zituztelako.